Kaixo, nahi ere iritsi zait bertsokatea eta Maia Iturrotze jarritako bertso erantzungo diot. Ez da garai honena lanean hasteko, ospitala betetan urgentzia lepo. Hala ere prest gaude hontan laguntzeko, ikasitako dena praktikan jartzeko, tal bada irribarre bat ateratzeko. Eta bertso honek, bertso eskolako garaiak gogorarazi dizkitenez, ze hobeto irakasle bati puntua jartzea baino. Antxon Fernandez, zuretzako puntua? Noizko dantza pixka bat herriko plazetan. Muxu bat.